Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo laguna, zemuz galete, oskorrik oin dela markada batzuk abesten zuenez, lanez banagoazea, ordainaz da luzea. Guk ere lana badugu franko, Bai, baina txintxin diruaren hotza ez du sarri entzuten. Eta hori konpontzeko, basebururatu zaia gure nagoretari, eta sponsor batzuen bila jutea, eta gainera tran bezala, argia eta oroimen histerikoa, berriz, handia egiteko. hori da. Bai, ez dugu, txapela gorririk ekarri. Ez, baina, bueno. Bai, produktu gorriren bat hemen badaukagu, bai. Bai, kontua daia, kontatu nituen eta 75 bat podcast ja egin ditugula, eta oraindik ez dugula hori, sponsorrik, babesetzarik lortu. Ez gare baratxak, ez gara famatuak, ez zer dago. Marka batzuk bota ditugu, marka batzun izenan bota ditugu, indirekta moduan, baina inork ez ditu harrapatu, itxuraz, eta iruditu zain nabarmenagoak izan behar dugula, eta horregatik marka batzu zegoen buruz hitz egingo Zuzenean dugu. jun. Gure burua salduko dugu, eta ea erosten gaitu duen norbaitek. Gure gura salduko du, Bai. inoiz ez hobeta esan da. Baina uste gure milioika entzulen artean, enpresa horietako arduradunak egongo direla, Bai. ziurrenik. Seguro. Bai. Eta gainera, erabaki dut, haundira jokatzea. Bai. Eta azteko Coca-Colarekin Hola. hasiko gara, bai. Hori dirua badute, bentsat. Bai, iruituko zaizu ez dela errealista, baina iraganean Coca-Colak publizitatea egin du argian, edo hobesan da zeruko argian, beraz, duela ja Claro. markada batzuk. Eta publizitate batek, gaina horri osokoa, eta gainera garai hortan, 1975ko maiatzeko publizitate bada, horri osokoa da, eta garai hortako argiak oso handia ziren, egunkari formatu erraldikoa, beraz. Eta publizitate horrek horrela zion, Coca-Cola sendikoa, orain askoz merkeagoa. Merkeagoa ez dakit izango zen, baina sendikoak azkenean esan izuna zen, tamaina familiarrekoa edo zela. Me colé y en tu fiesta me planté. Coca-Cola para todos, ya algo de comer. Mucha niña maona, pero ninguna sola. Lujos de colores, lo pasaré bien. Yo me preguntaba, ¿quién me puede presentar? Yo me preguntaba, ¿qué es lo que le voy a contar? La vi pasar y me... Baina egia da, argian Coca-Colari buruz gauza txarra asko esan dituzuela, eta horrek ez duela asko laguntzen. Nik ez, Zuk ez. Ez. Beste batzuk bai ikusi ditut sinadurak, Bai, eta bai. Hemen titular batzuk bildu ditut, eta batek dio Coca-Colaren aurkako kanpaina Kolombia zari da. Beste titular batek dio Coca-Colari boikota egiteko beste arrazoi bat. Vale, bukatu da gure sponsorra. Iragarki baten ondorioz gainera esan zenuten hori. Eta Coca-Colari boikota azukrearen lurraldean. Kasu hortan Filipine eta zari da. Eta Indiako nekazariak uri gabe uzten ari da Coca-Cola. Bai. Hori ere esan zenuten. Bueno, baina interneten dena zabatu daiteke. Depende zen bazteroko ekarpena egiten dugun Coca-Colak. Ikusiko dugu. Bestela, babesletza lortzeko aukerak handitzeko egin dezakeguna da Coca-Colaren lehiakide nagusia aipatzea, ez? Bueno, bai. Dena azukretan geratzen da. Bai, hori da. Tropikola adibidez, Kubakoa. Bai. Korrikolari. Korrikolari, hemengoa, ni argiako txosnetan saldu zen Baina horrek dut, ez duk azukrerik, horrek estebia erabiltzen du. Bai. Lasarteko Baina, dira. bueno, ez gera lehiakide hortazari, Pepsi zari gera. Eta babesletza agian ez dugu lortuko Pepsirena, baina agian itxas armadatxo bat muntatzeko aukera emango digu. Eta hori azaltzeko,
kontatuko dugu zegerratu zen 1959tik aurrera. Moskura joango gera, 1959ko uztailera zehazki, eta hilabete batzuk lehenago New Yorken Sobiet Batasunari buruzko erakusketa bat prestatu zuten, eta ondoren uztailean Sobietar Batasuneko hiriburuan Estatu Batuei buruzko erakusketa nazionala antolatu zuten. Ba hori, gerra hotz betean, pixka bat giroa peldu nahian edo. Bai. Eta... Lortu zuten. Bai. Eta erakusketako estanda bizitatzen ari zela, nonbait, beroaldia, beroa egiten zuen, eta beroaldiak jota, pues, Nikita Khrushchevek, orduan alderdi komunistako lehen idazkaria izan zenak, pues, hori, beroa egiten zuelako edo, Estatu Batuetako presidente orde eta erakusketako gidari Richard Nixonekin egin zuen topo, eta bakigu Richard Nixon ze astuna zen, eta gien horrekin ere pixka bat berotuko zen. Kontua da, hori, Khrushchev izerdi patxetan iritsi zela, Pepsiren estan aurrera, eta Donald Kendall zen Pepsiko marketing presidente ordeak, ez? Ez zuela alferrik galdu aukera hori, ez? Ikusita Khrushchev izterretan zegoela, eta Pepsi betetako edalontzi bat, ez? Oparitu zion. Bai, eman zion. Eta Time aldizkaren arabera, sobietarrak urrupa eszeptikoa eman zion freskagarriari. Normal, ni ere ala ingo nun, Baino, hortxe hasi zen, Pepsiren eta sobietarren arteko idilioa edo. Eta argazkia gainera badago. Bai, jartzen baldin badezue Pepsi, Khrushchev, Nixon. Agertzen da... Khrushchev ari da, ja, hori, urrupa egiten, eta Nixonen begiratzen dirola adi-adi. Bai. Ja badakau gure saletan. Bai, kontua da, esan duguna, marketing presidente orde zena orduan, Donald Kendall, handikan urte batzutara, 73an, Pepsiko presidente izendatuko zutela, Nixon ere presidente izendatuko zuten, baina Estatu Batuetakoa, 79an. Eta bakigu nola bukatu zen hori. Bai. Oso ondo. Eta hori, Moskun gertatutako horren ondorioz, eta ordutik Kendalli ideia bat zebilkion buruan, eta Pepsi izatea Sobietar Batasunean salduko zen lehen produktu atzerritarra. Eta ari zen ezkero, lehena eta bakarra. Bueno, mendebaldekoa ez. Zango zen. Eta, bai, hori da. Porque, bueno... Errusian bakarrik Errusiako produktuak ez zituzten. Ez, Sobietar Batasunak Errusia baino gehiago hartzen zuen. Bai. Bueno, kontua da, urte luzez negoziatu zutela, 9 urtez, eta akordioa 1972an sinatu zutela, Sobietarrekin, baina arazo bat zegoen da, errubloan nazioarteko merkatuan trukatu ezintzela trukatu, txampon hori, eta pentsatu bertutena nola ordainduko zituzten ez, Sobietarrek freskagarri horiek, ez? Euskotan. Ez egon handik. Konpentsazio merkataritzaren bidez edo countertradeen bidez beste edari bat eraliko zuten truke egiteko estoliznaia bozka ezaguna. Bai. Argi zegoen horti... Bai, Pepsi izango zen, ez, handik aurrera, estoliznaia bozkaren importatzaile esklusiboa Estatu Batuetan. Eta handik 2 urtera Sobietar Batasuneko Pepsiren lehen fabrika muntatu zuten edo ireki zuten Novorosisken. Bai. Eta ala kubata sortu zen? Ez dakit. Ronarekin da kubata, ez? Bueno, edo, poztarekin nola zaio. Ez dakit. Kubatare, bai, ez? Bueno, ez dakit. Kubata oso izen tropikala da. Ez gaude oso jarrita, hortan, Ez, ni alkoholetan... Alkoholetan ez. Kontua da, 1980ko hamarkada iristen gela, eta orduan harreman hori, ez, Pepsi eta Sobietarren arteko harreman hori, krisian sartu zen, eta zegeratu zen 1980an, Moskun, zehazki, Olimpiar Jokoak egin zirela. Eta egia da, kontuan hartu behar da, Moskuko Joko Olimpikoetan, Estatu Batuek ez dutela parte hartu. Esan da, Estatu Batuetako kirolari delegazioak ez zula parte hartu, boikota egin ziotela, baina Estatu Batuetako enpresek ez, eta haiek lehiatu ziren Joko Olimpikoetan, ze Coca-Colak zeuzkan Joko Olimpikoen ustiatze eskubideak 1924tik. Orduan, eskubide esklusiboiek ez Joko Olimpikoetan Coca-Colarenak ziren, baina Sobietar Batasuneko ez ustiatze esklusiboa Pepsik zeukan. Ja.
Eta Hor interes talkaseon. hori da. Eta gainera, 1985an, handikan 5 urtera, urtarrilaren 23an zehazki, Sobietar agintariek Pepsiren lehiakide nagusia, hau da, Coca-Cola merkaturatzeko baimenare eman zuten, ez? Baino bakarrik turistei saltzeko. Bueno, Bertakoek Pepsi bakarrik edan zezaketen. ondo iruditzen zait. Pepsi eta beste gauza batzuk. Estorizena, adibidez, ez? Bai. Orduan, ikusita hori, ez, zerratzen ari zen, Kendall berriro Sobietarrekin bildu zen, eta beste akordio bat sinatu zuten, ez, 1989an, eta akordio horren ondorioz, Pepsik 17 gerra urpekari gurutzontzi bat, fragata bat, eta destruktore bat jaso zituen. Jode. And our friends are all aboard. Many more of them live next door. And the band... Hori da, Coca-Colari armak ematea, baina testualki, ez, aurre egiteko. Pepsirik asuntan. Osa, Pepsiri. Bai. Baina, bueno, Sobietar batasunak azkenean oso zaharkitua zeuden saldu zizkion piezaiek, eta orduan itxasamara zaharkitua garbitu zuen, eta Pepsi ofizialki bihurtu zen munduko 6. potentzia militarra, behintzat urpekari kopuruari zegokionez. Bueno. Eta esaten dutenez, Donald Kendallek Bush aitaren segurtasun konseilariari Brent Scowcrofti hauxe esan zion. Sobietar batasuna zuek baino bizkorrago armagabetzen ari gara. A ber, ez da egia, azkenean sobera zituen untziak eta urpekariak ziren, baina bueno. Egia da, egoera horrek oso egun gutxi iraunzuela, ze berehala ontziak txatarra birziklatzen zuen Sueder enpresa bat izaldu zizkioten, eta hor hartu zuten, pues hori ez, trukean behar zuten dirua edo. Ja. Azkenean, bikote hau, ez, Sobietarrak eta Pepsiren harreman hau, perestroika hau txiko zuen, 1990ko hamarkadan hasieran, eta gainera, Coca-Colak ja gaina hartu dio, Pepsiri, Sobietar batasun oiaren merkatuetan, eta Danian, nagusi, bai. Leku gehienetan, ez da? Hori da, bai. Zu zer zara? Ni Coca-Cola. Ez esan, Bai. Bueno, esaio hau bideo motz batean ikusteko plazerra dutenek, egiaztatu ahal izango dutenez. Bai. Sentitzen dut, baina nire kafeina iturri bakarra da. Kafeatzea gustatzen eta... Bakoitzak erabakitzen du nola hil nahi duen. Hori Bai. eskubide universala da, Hori da. Bueno, bukatu dugu Pepsi eta Coca-Colaren arteko gai hau, baina azukrearekin jarraituko dugu. Hori. Bai. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Oh, my baby lollipop, tell you why. Lollipop? Bai, txupa-txupsi buruz. Bai. Berez, nik uste leku askotan, inglesez lollipop esaten dute txupa-txusari, baina marka baten izena da txupa-txus, baina azkenean generiko bihurtu da, ez? Hau da, Ba, beste marka batzuk bezala. makildune goxokiari Bai. txupa-txus esaten diogu, ez? Kolakao, ezela. Bai. Ez? PA ekenditzen diogu txupa-txus, ez? Ez txupa-txups. Baina bai. Egongo alda munduan seguru, baina Euskal Herrian txupatxuz bat jan ez duen inor, norbait? Ez dakit. Ze, egia esan hori baino, ez? Bai, gauza unibertsala gori. Ia, bai. Osea, agian beste jakiren bat ez dakit, baina justu hori, momentu baten bestean, ez? Bai. Bueno. Eta gaina kontua da, gertukoa dela, ez? Katalana da, txupa-txups. Bai, hori ezaguna da. Eta horregatik, Bartzelonara joango gera, 1958 urtean zehazki, Enric Bernat, gozogilea, 1923an jaio zen eta 2003an hil zen. Ba hori, Enric Bernat gozogileari ideia bitxia bururatu zitzaion, eta makil batetik elziteken karamelua egitea izan zen, ez? Bernatek bazekien
gozoki kontsumitzaile, ez? Ohikoenak eta ugarienak aurrak zirela. Eta karamelua eskuekin ahotik ateratzeko ohitura zutela, ez? Gozokia pixkanaka nola kontsumitzen zen ikusteko. Hori ere denek egin dugu, Bueno. ez? Eta Askok. gauza okerra hori, ere bai. Kontatu nahi baldin dituzu. Baina, en este momento, baina, bueno. Bai. Esan beharra da, zaletasun hori ez, gozogintzarako eta goxokiak egiteko zaletasun hori familiatik zotorkiola Enriki, eta Josep Bernat aitonak Espainiako estatuko lehen gozoki fabrika zabaldu zuela. 19. mende erdialdean izan zen hori, denda bat zabaldu zuen Bartzelonan, eta 6 seme alabak lanean ipini zituenean, fabrika txiki moduko bat antolatu zuen. Egia da, Espainiako Gerra Zibilean fabrika suntxitu zietela, eta baina karameluak egiteko artea, behintzat ondorengo benaldo ditara iritsi zen. Enpresa bera ez, baina hori, ezagutza hori eta eta ez dakit, zaletasun hori behintzat iritsi zaion beste Enrik Bernati, ez? Enrik Bernatek hainbat gozogilerekin ikasi zuen ofizioa eta 26 urte zituela berak eta bere Andre Gaiak, Nuria Serrak, ura ere Bartzelonako gozogile baten, ez, familia baten alaba zen. Ze bikote, Bai, ez? gozoa. Gozogia, ez? Bai. Eta sortu zuten Produktos Bernat izeneko enpresa. 4 urte geroago beste enpresa batekin bat egin zuten, ez? Granjas Asturias izan zen enpresa hori, krisian zegoen. Granja Asturias momentu horretan. Eta baina Bernaten eskutik enpresak, ez? Batutako enpresak berehala egin zuen gora, baina esan bezala 58an makiladun gozokiaren ideia aurkeztu zienean, bazkideek ez esan zuten. Bueno, oso ikoa da, ez? Bai. Oso pelikulero ere bai, ez? Salako berrikuntza, modernoakin, makil bat Bai. sartu oso gozokiari, baina, bueno, ez ustezu. Eta gero, pam! Bai, berez, bakarrik utzi zuten, Bernat, baina benak dana ondo lotu zuen, ez? Produktua errentagarria izan zedin. Katalanon baten gizara, Bai. utzi dozue... Hori, bere asmakizun horrekin lehiatu zitezkeen patente guztiak eskuratu zituen, eta urte berean lehen txupsak koizten hasi ziren, ze hasieran txups izena zuten. Falta zaio bai, txinparta. 3 urte geroago txupa, aurretik erantzi eta txupa txups. Bai. Izena, ja, ez? Izen osoa sortu zuen. Egia esan lehengo urtetan, ez zuen, ez? Arrakasta justua izan zuen, baina 1977an estanda egin zuen. Batetik, Bernatek dirutza ordandu zion Salvador Daliri, badakigu diruzalea zela. Eta gaur egun, hendikan gainan logoa ez da aldatu, eta oso ezaguna da, ez? Eta berea da, Bai. Nintu dali. Egia, letra tipografiari begiratuta, nik Coca-Colaren, ez? Antza hartzen diotela. Baduola. Dirutza kobratu, baina agian ez zuen aregin berezirik egin darik. Hori bai dela klasikoa. Baina logotipoarekin asmatu zuen, ze hori, 50 urte geroago, ez? Hori, logoak oso ezaguna egiten da, eta berdina izaten jarri zen du, ez? Eta gainera, logotipori aurkezteko lehen publizitate kanpaina prestatu zuen, eta gainera katalanez. Mira. Ez rodo, idura molt. Bueno. Bai, biribila da eta luze irauten du. Zehatza. Luze irauten du hori kontsumitzailearen arabera. Eta bola arritzarraren tamainaren araberakoa. Bai. Gaur egun bizitzako, hau beteka. Bai. Eta gero intzuen beste goza bat da, makilatxoaren materiala aldatu ze egurrezkoa zen. Ja. Ekologikoagoa bai, baina ezagit oso praktikoa zen, eta plastikozkoa... Petrolioa. Bai, jarri zion. Urte berean gainera, 77an, nazioarteko jauzia egin zuen, eta Kataluniatik, kanpoko lehen fabrika zabaldu zuten, eta gaina Euskal Herrian. Zehazki Baionan, bai, sozizte, Bernat e-kompaini izena jarri zioten. Eta Baionaren ondoren, New York, aurreti Baiona, ez? Bai, noski. Eta... Baionatik mundura. Hori da. Eta gero, 1977an Japonian ere sartu ziren, nahiko indartxu.
Ordan txupatxusak ia gurea direla esan genezake. Bai. Ez? Esan Erdi genezake. katalanak, erdi euskaldunak. Katalana gainera Bai. gure arrebanaiak. Pues, hori da. Ez? Bai. Eta gaur egun 12 milioi txupatxups ekoizten dira egunean, gutxi gora bera. Mamma mia. Bai. 17.000 tona gozoki eta makilatxo urtean. Oin makilatxoak ez aldea paperezko hola... Bai, paper Txupatzen prentxatu, duzunean- bai. Baina horiek koiak izaten dira, ez? Bea, beste marka Bai. bat botatzen dut. Ja. Bazpare. Mira. bai, Koiak. koiak. Baina koiak ez dauka gero txiklea barruan. Bai, sorpresa ez. emate. Baina ez da sorpresa honan ere ustez. Ni horren kontra. Hor Eh, pasatu ziren innovazioaz. Bai, hori da. Makilatxoarena Bai. ondo. Baina, bueno, behintzat, Bernaten ideia, esan duteke, ez? Biribila izan zela, Jode. eta gaina luze irauten ari dela, ba, lelo arke esaten du bezala, ez? Bai. Dura mol. Bai, baina, hasieran esan dezun bezala, eta txupatxusei buruz hitzei baino lehen, pixka bat azukre gaindosia ekarri dugu honera, eta hori saiesteko bestelako aukera bat proposatzen dizuet, eta azukrerik ez daukan produktuak egiten dituen enpresa bat aukeratu dut. Hortarako. Ondo. Ta Diversifikazioa. Eh? Diversifikazioa. Hori da, bai. Zehazki produktu materialak ekoizten ez dituen enpresa talde bat. Ah. Hau da, finantza produktuak eskaintzen dituena. Deno dakigu... Finantza produktuak. Bai, deno dakigu azukrea kaltegarria dela osasunerako, baina kapitalismo bat satia ez. Ez oso mesedegarria da, batez ere langileen osasunerako. Bai. Eta horretarako, txupatxupsek 1977an egin zuen bezala, guk ere Japoniara joko dugu. Ohio, Tokyo, konnichiwa, sumimasen, I foreigner. I don't speak Japanese, but I love Aoi Sora. When you say wakarimashita, I say Hitachi, Toyota, Kawasaki, Nintendo, Canon, Sony, Honda. I'm losing my way. Oh, so where should I go? Shinjuku so big. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Bai, markak eta markak bota bazpare, baderen bade hortzen zegoen. Nintendo, Yamaha, Toyota, bai. Kawasaki. Subaru. Bai. Baina gu beste marka bat... Suzuki. Atari. Nissan. Kimono. Arakiri. Ez da horietako bat. Ez da marka Arakiri, baina. Ez, Marka guztien dizkizu gorputzean, baina... Bai. Bueno, kontua da nazioarteko merkatuaren, eta zehazki Japoniako merkatuaren arzeketa zorrotza egin dudala, ez? Baina, bueno. Eta ikusi dut, Japoniako finantza enpresa talde batek, Gipuzkoako enpresa batekin, besletza hitzarmen bat sinatu dut daukala. Hor badakau sarrera. Bai, eta da, 5 milioi euroko oinarria gehi aldagaiak. 5 milioi, bueno. Bai. Ondo, ez? Gutxiagorekin ere, bai. Japoniako enpresa hori jasuda da, eta Gipuzkoako aldiz, reala. Ara. Ez dakit fijatu zarete, baina Zurea? azkeneko 2 urtetan, Zure reala? bueno, nerea. Ez dakit. Bihotzean dala mazuna. Nere reala ez. Nere reala emakumeen taldea da, eta emakumeen taldeak halkon bidaiak dauka bezletza. Bai. Eta ez dut uste 5 milioi euro pagatuko dietenik emakumei. Ez. Hori eramateagatik. Hori txupatxusetan agian. Eta gizonezkoak dira, jasuda lehen marka edo daramatenak. Mira, gizonezkoa ondo geratzen zaie izen hori, ez? Ze, ja, izerretan ari. Jasuda. Izerretan ari ditelako. Bai, zoze hola. Bueno, kontua da, jasuda enpresa zer den jakin nahian, Bai. pues, Zenjiro Yasuda izeneko enpresarioaren historioa. Topatu dudala. Zenjiro Yasuda 1828an jaio zen, Tomaia herrian, eta samurai baten semea zen, baina samurai pobre baten semea. Eta horregatik 17 urterekin Edora, edo egungo Tokioren izena zen. Edora? Edora, bai. Eta enpresariaren herria noa zen? Tomaia. Tomaia, Yasuda. Benetan ala da, ez? Bai, Tomaia. Vale. Ba hori, 17 urterekin irira joan zen, Tokiora,
egungo tokiora, eta han hasi zen lanean diru truke etxe batean, aprendiz moduan, baina ja, 26 urterekin bere negozio propioa zabaldu zuen, eta bonuak, depositoak, eta beste finantza produktu batzuk eskainiz, dirutza biltzen joan zen, eta hiriko finantza gizon nagusitakoa bilakatu zen, ja oso gazterik. Garai hortan, Tokugawa shogunen agintaldian zeuden, eta haiekin zergak biltzeko ere, haiekin batera edo, zergak biltzeko lanean aritu zen bere enpresa. Eta gero, gobernua datu zenean, hau da, gobernu militarraren amaieran eta enperadorea berrezarri zutenean, Meiji Aroa hasi zenean, 1878an, pues, gobernuarekin lanean jarritu zuen, egokitzeko gaitasun berezia omen zeukalako. Eta orduan gainera, garai hortan eskaini zioten noblezia titulo bat hartzeko, eta berak muzin egin zion. Gero, garrantzia pixkat bintzat hartuko du datu horrek. Bere banku propioare sortu zuen, 1880an, aseguru etxe bat ere bai, eta azkenean sortu zuena zen Zaibatsu bat. Eta Zaibatsu hori da, enpresen konglomeratu bat, oso eredu japoniarra da, eta familia baten boterean oinarritzen dena, ez? Eredu japoniarra da, baina estatu batuarra izan daiteke. Pixka bat, estatu batuetako magnate handien hori, ez? Familia baten oinarritatakoa... Euskeraz ez da esaten, Zaibatsu ez da esaten neguri. Bai, ez da uste baiet. Oso japones gaina kutsua daka, neguri. Toma, ja. Eta estatu batuetan hori ez, magnate handiak, gobernuekin, botere politikoarekin harreman handia daukatenak, getxo. Binetzaitu gurritzen inor. Kontua da, bankuak izaten dituzte oinarri, ez, Zaibatsu horiek, baina bestelako enpresak ere hartzen dituzte bere baitan, ez, oso diversifikatuak egoten dira, eta horren adibidea ezaguna da, abestiak aipatzen zuena, Mitsubishi. Bera. Hori faltatzen egon. Autoengatik da ezaguna, Mitsubishi, baina bankua ere badu. Mitsubishi bankua. Kirin eta Asahi markako garagardoak ere talde horretakoa dira, Nikos kamerak ere bai, Zaibatsu horren barruan daude, eta ontzigintzan, paper industrian eta mehatzaritzan ere jarduten dute. Bueno. Bai. Oroi ministerikoa hor sartzen da egoki. Diru pizkat jasotzeko. Bai. Baina egia da, Yasuda, etzela beste Zaibatsuak bezala hazi. Lehen mundu gerraren ondoren krisia iritsi zen, orokorra, Japonian, baino, bigarren mundu gerraren ondoren ere bai. Baino, beste enpresa batzuk, Mitsubishi, aipatu duen bezala, ez? Aurrera egin zioten arren, hori, 1920ko hamarkadara, hamarkadaren amaierara, oso ahulduta iritsi zen Yasuda, baina Zenjiro Yasudak, fundatzaileak berak, ez zuen gainbera hori ikusi, bizi izan, 1928 batean hil zuten, eta ekintzaile nazionalista bat egin zuen. Korronte nazionalista kapitalismoaren aurka egin zuen, Japonian, ez? Gehien bat, bigarren mundu gerraren ondoren, baina ja, lehenengo mundu gerraren ondoren ere mugimendua bat zebilen, eta gaina finantza gizon handi leporatzen zieten gerraren bidez aberastu izana. Baitu. Eta, pues, atentatu batean edo, hil zuten Yasuda. Kontua da, beste datu bitxi bat. Zenjiro Yasuda zen Yoko Onoren birraitona. Ara, bai. Esaten honi ba, Yoko Onoren begiradan hor samurai txiki bada zegoela. Eta gainera, Yoko Onok John Lennoni kontatu zion, hori ez, bere birraitona zein zen, eta John Lennonek uste zuen lotura berezia zeukala Yasudarekin. Noraiteko, bai, bere ez dakit reenkarnazioa edo... Horre txupatzen zuena esen txupatxuza. Hori da. Eta alako zez, eta Yoko Onok esan zion, ez, zabiltza kontuz, ez esan holakorik, ze azkenean nire birraitona hile egin zuten. Ja. Eta deno dakigu John Lennonek nola bukatu zen. Kasualitatea. Hori da, bai. Espero ezagun realeko jokalariei madarikazioa ez iristea. Takeku agian da, ez? Hor ingurukoa da, agian aitona manen bataka. Igual Joko Onoren biloba edo horrako zehazten. Joko Kubo, izan zitekela. Bai.
Ondo. Bai. Orduan, Japoniara goaz diru eske. Ez dakit, bateren horiko da, Etor daitezela, haiek, beto. Bai, bueno. Kusiko dugu. Nola esaten da, agurra? sayonara, Sayonara baby, bai. Hori bai, gehiago? ez dakit. Ez dakigu gehiago, Aloha, japoneraz. hori Aloha? hawaikoa da, baina botatzeagatik. Random. Han ere enpresaren bat egongo da. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.